Uxue Garin Balda dut izena eta zorionekoa naiz Gipuzkoako herririk bekainenetako batean jaio nintzela. Nire herriaren izena Bergara da, eta nirekin batera bazatozte erakutsuko dizuet. Herri berezi hau duela hainbat mende sortu zenez geroztik, gertara garrantzitsuen topagunea izan da etenik gabe. Zalantzari gabe ezagun egingo zaizue Elhuyar izena. Oso ezaguna da gure artean. Nork ez du erabili Elhuyar izegia? Azken batean, kultura eta jakituriaren ispilu da, eta ez da gutxiagorako. Elhuyar anaien izena baita, wolframio aurkitu zutenena. Eta lehen aldiz, hementxe isolatzea lortu zuten, Bergaran, errege mentegiko laborategian. Euskal Herriak bere historia osoan zientziari egindako ekarpenik handiena. Wolframioa elementuen taula periodikoan ageri da, eta aurkikuntza horrek nazioarteko ospea eman zion Bergarari. Nork daki, agian horregatik atera naiz hain ikasle fina. Naiz eta beste gauza asko ere egiten ditudan. Izan ere, saskibaloia asko gustatzen baitzait. Ikaragarri. Baina ez gara industriatik eta zientziatik bakarrik bizi. Bergarak beste hainbat gauza ere baditu, hala nola erreginoak eta tostoiak. Vitoria Nacho, San Martín, eta jakina baita Bergarako urdina, gure herriaren beste bereizgarri bat. Urdin paregabe hau hemen bakarrik lortzen zuten, eta gaur egun ere erabiltzen jarraitzen dugu. Tarteka, ezagutuko duzue, jakina, naiz eta historia hori beste batean kontatuko dugun. Iruditzen baitzait, oraindik ezagutzen ez ditudan gauza asko daudela. Eta horiek guztiak, Bergarako industrian barrena egingo dudan bidaia zoragarri batean ezagutzen saiatuko naiz. Ander Aranburu ezagutzera noa, Bergarako enpresen artean betidanik ezagutu dugun klasiko baten zuzendari nagusia. Badakit, zapatak ikoizten hasi zirela, baina auskalo sortan dabiltzan orain. Bueno, en Lazpiur, básicamente, nos dedicamos a diseñar y fabricar máquinas y herramientas, y luego las comercializamos por todo el mundo. Para mí, el haber asumido la dirección general de Lazpiur es un reto. Es un reto que asumo con mucha ilusión, y estoy convencido que con el equipo que tenemos en la empresa, en la organización, pues bueno, es un reto que vamos a sacar adelante. Bueno, Lazpiur empezó hace 100 años haciendo zapatos y pues bueno, tuvo que evolucionar. Y en estos momentos estamos trabajando con clientes que son clientes multinacionales de primer nivel. Trabajamos para Volkswagen, trabajamos para Daimler, trabajamos para Ford. Para poder llegar a poder trabajar con este tipo de empresas, pues hemos tenido que ir innovando, evolucionando, saliendo de Vergara a ofrecer nuestros productos. Por lo tanto, bueno, dentro de nuestro ADN, la innovación y la investigación está en el día a día de lo que hacemos. Bueno, Vergara es una empresa con una trayectoria, con una historia industrial potente. Y ese trabajo que han hecho las personas que han estado liderando las empresas y que han trabajado en ellas los años anteriores a nosotros, pues bueno, han dejado pozo, yo creo. Y es algo que hemos vivido las generaciones que ahora estamos asumiendo el liderazgo de las empresas que siguen vivas en Vergara. Muchas veces los propios vergareses no conocemos esa historia y nos tienen que venir de fuera a contarnos lo rica que es. Hemos sido pioneros en investigación, hemos sido pioneros en proyectos industriales. Culturalmente también es una población que tiene mucha actividad. Insisto, creo que muchas veces desde dentro no valoramos todo lo que tenemos en Vergara. Yo creo que en el País Vasco hay un estilo industrial y en particular en Gipuzkoa todavía está más arraigado. El industrial guipuzcoano tiene unas características que lo cualifican o que lo definen y Vergara es ejemplo de ello. Al final las empresas tienen un compromiso social con el pueblo en el que están implantadas y Lazpiur es un ejemplo de ella. Siempre que se pueda, pues estamos intentando participar con las actividades del pueblo e intentando generar riqueza y puestos de trabajo.
Para las PIUR, el trabajar, el conocer y el desarrollar nueva tecnología no es que ha sido necesario, es que ha sido vital. Si no lo hiciéramos, hoy no estaríamos aquí. Al final competimos en un mundo global, exportamos el 90% de nuestra facturación, necesitamos estar a la vanguardia de todo lo que son nuevas aplicaciones y tecnología, por lo tanto, no concebimos las PIUR sin estar constantemente desarrollando nueva tecnología, conociendo nuevos procesos, intentando probar nuevas formas de hacer las cosas. Es nuestro ADN. A mí me gustaría que gente de las instituciones nos visitase particularmente a las empresas para que vivieran en primera persona cuál es la realidad, cuáles son los problemas y qué necesidades tenemos. Y estoy seguro que si fuese así, pues nos podrían ayudar de una manera más directa. Bueno, creo que todos tenemos un reto importante en Vergara, sea las empresas que seguimos, instituciones y el resto de actores sociales que hay en el pueblo, tenemos que de alguna manera de nuevo volver a traer empresas externas o generar emprendimiento para que vuelva a florecer esa actividad industrial que históricamente hemos tenido. Creo que hay mimbres, creo que nos pueden ayudar, por lo tanto lo que hace falta es ponerse a trabajar. Hemengo zenbat enpresek lortuko ote zuten arrakasta mundu osoan? Orain, errepidetik sarritan ikusi duen enpresa handi bat bisitatzen anoa. Nire ustez, zer kontatu asko edukiko du, pertsonen bizitza hobetzarekin loturiko gauzak ziurrenik. Bertan, Javier Rodriguezolarekin hitz egingo dut. Adom da ingenieritza bat, nun soluzioak garatzen ditugu, esgaitasun duten personentzako, batez ere gurpil aulkian dihoazten personentzako. Oaintxe gaude Adomeko demostradorean erreka barruan. Nun jendea esgaitasun duten pertsonak edo gurpil aulkian dihoan pertsonak etorri daitezke probatzea guk egiten ditugun soluzio guztiak. Ikerketa asko esaten dute gero eta jende gehiago egongo da egoera horretan. Hori hola bada, industriak ikusi behar du aukera bat bezala, egoera hau. Orain dela 13 urte sortu genuen enpresa txiki bat eta helburu berdinarekin eta hasi ginen erabiltzen errekaren motorrak eta errekaren automatizazioak. Eta hortik sortu zen harreman berezia eta denborarekin hasi ginen estutzen harreman hori eta orain gaude jada errekaren barruan. Gipuzkoarrok izango ez bagina proiektu hau bukatu egingo zen denda bat bezala eta orain gaude hemen Gipuzkoan fabrika baten barruan gauzak fabrikatzen. Ordun bai hor erakartzen du desberdintasun bat, bai, pesatzen dut baietz. Agian ez naiz izango politikamente korrekto gaur esaten duten bezala, baina Gipuzkoak oraintxe bertan bultzatu behar du derrigorrez ze dirua jasotzen duen familia batek bere etxea egokitzapen lana egin behar dutenean. Europan begiratzen badugu, oraindik daukagu hobetzeko pauso bat. Bueno, bai hemen Bergaran gaudenez, jende artean dago kultura bat, nun badakite beti zertaz hitz egiten ari garen, prozesuak, fabrikazioak, eta beti lortzen duzu zea irizpide oso baliogarriak. Eta ustete Bergaran, bai sortzen dira kalitatezko oportunitateak eta bai, dudari gabe. Gure erronka nagusia da haunditu eta garatu egiten ari garena. Teknikoki baino iritsi behar geha leku berrietara. Herri desberdinetara, sektore desberdinetara. Hori da guk aurrean daukagun erronka nagusiena. Ikaragarri estimatzen ditut mundua hobetzen saiatzen diren pertsonak.
Azkenik, TTT bisitatuko dut, gure artean beste klasiko bat, Xabier Berasategirekin eta Imanol Larrañagarekin dut hitzordua. Eta uste dut, gauza asko dakitela industriari buruz, eta Bergarari buruz. TTT da gaur egun, enpresa bat tratamentu termikoak eta azal tratamentuak egiten duena gure bezeroen dago. Temple revenido, karbonitrolau zementau, nitrurazioa, utzan egiten ditugun tratamentuak, pieza bialtzen dituzte galtzailu batzuekin eta guk ematen diogu karakteristika mekanika batzuk. Bueno, gure misioa da, gure bezeroak zelabait pozik mantentzea, eta baita ere gure responsabilitate soziala pertsonakiko, baita ere gizartekiko, eta ingurumenen ere, responsabilitateak izan behar gara. Bueno, gu hasi ginen hemen 1961. Bueno, gure aurrekoak, gure gurasoak tarte. Eta teknologi gutxi egiten genuen hemen, tratamentu mailan. Baina gero joan ginen, pentsatzen estrategikoki, teknologi gehiago behar genituela enpresa bezala hasteko. Dudarik gabe, Gipuzkoan era bat daukagu gauzak egiteko desberdin egiten gaituena. Berritzaileak izan geha beti. Eta baita ere, gustatzen zaigu elkarlanean gauzak egitea. Auzolana hor dago, kooperatibako hor daude, beraz nik uste bai gehala bereziak gauzak egiten Gipuzkoan. Mundu global hontan eta guretzako industria bezala, enpresa bezala, gure erronka da lehiakortasuna. Lehiakorrak izan behar gara, merkatuan aktore mantentzeko izaten. Bestela merkatuak alde batera utziko gaitu. Pasatu behar gara, eskulan batetik lan kognitibo batera, eta pertsonak egin behar duena da, bere buruarekin gehiago lan egin, lortzeko automatizazioak, berrikuntzak eta bar. Horrela, izateko lehiakorrago. Historia laguntzen gaitu, beti izan dugu geha herrialde bat industriari lotuta, importantea da, industria aztea, industria laguntzea, enpresarioak imagina edo irudi hobeago aukitzea, ekintzaile gehiago aukitzeko, eta berritzaile izateko. Enpresariaren irudia ez da ona. Bakardadea sentitzen da. Gizarteak pentsatzen dut ez duela ikusten irudi hori on bezala. Pentsatzen dut baita ere aldatzen ari dela eta hola behar du izan. Enpresa egoteko enpresariak egon behar dira. Hortaz, gaineran ikuste dut Gipuzkoako enpresak txikia dira orokorrean, eta baita ere, enpresaria txikia gara, ez gara multinazionalak. Orduan, badaukagu hurbiltasuna gure langileekin, baita ere, herri berberan bizi geha, erosketak denda berdinetan egiten ditu, badago beste hurbiltasun bat. Baina egia da, irudi hori hobetzen joan behar dela, nik uste dut bidea badagoela hortarako bai. Prestatu egin behar ditugu gure gazteak industrian segitzeko. Zaten nik uste dut lanpostuak eta finkatzen duen sektore importantiena industria dela. Turismo azken finean da, mugitzen da alde batetik bestera, ez da hain finkoa industria bezala. Eta nik uste dut industria potente bat eduki behar dugula Gipuzkoan. Nik uste dut bakoitza daukala badakila bestekiko importantzia. Erakundeak ondo bizia nahi du, nik uste dut enpresak asko egiten dutela arlo hortan, eta nik uste dut dano dakigula biok importantea gerala. Erakundeak badaki industriari gabe, onbizi hau ezingo zela mantendu. Nik uste dut kanpoan, bertan baino baloratuago garela. Baina hori beti gertatzen da. Bergaran barrena egindako bidaia hau, berez, denboran barrena egindako bidaia izan da.
nire herriari buruz edo bestela esanda, nire buruari buruz gehiago jakiteko jakinmina piztu didana. Sentitu dut are ikusezin batek den-dena lotuta duela. Eta gaur egun gertatzen den guztia, aurreko guztiarekin lotura estua duela. Gure jaiak, halako arkitektura berezia, ezagutza eta zientziarekin dugun harremana. Dena, gaur egun garena izateko etengabe aurrera egin zuten pertsona ausarten emaitza da. Eta uste dut, oraindik ere, puntu estrategikoa izaten jarraitzen dugula. Harro nago, mundu hobea eta atseginagoa sortzeko gaitasuna duten pertsonak ikusten ditudalako nire inguru. Beti, mundua konkistatzeko prest daudenak.